Eskola publikoetako langeletako gatazka aurrera doa, greban 3 aste jarraian izanez. Hezkuntza sailak sindikatuei 3 eskaera egiten dizkie. Greba bertan bera ustea, enpresekin mintzatzea akordio batera llegatu arte, eta azkenik ikasleak baituriak izango balira bezala estratatzea. Hezkuntza saila zerbitzua hobetzeko eskaerak beteak izan direlakoan dago. Langileek urtean 18 ordu gehiago koordinazio lanetan emoteko izango dituzte, eta urtean ere 6 ordu gehiago formazio ikastaroetan parte hartzeko. Hori dela eta Hezkuntza sailak dio desberdintasun bakarrak soldatan datzala. Gatazka honetan zehar, sindikatuek beren helburuak lortuz joan diren neurrian bere gogortasuna leundu ordez, hartu duten jarrera berau areagotzearena izan da. Eskola publikoa erasotzea. Baldintza hauetan, gobernuak eta familiek gatazkaren konponbiderako egin duten guztia kontutan hartuta, eta enpresek joan den asteartean egin zuten proposamenaren ondoren, ordua da sindikatuek ikasleriaren egoera larria erabiltzeari utzi, greba bertan beheran laga, eta enpresekin bildu eta negoziazioari ekin deseaioten akordio bat lortu arte. Hau da laburbilduz Hezkuntza sailaren jarrera. Hezkuntza sailak gatazkari interbidea emoteko ahalegin guztiak egin dituela mantentzen du. Beraz, lortutako 18 orduko hobekuntza birpentsatzea ez du baztertzen.